Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzaren laugarren denboraldiko 13. atalera. Guztira 71. atala eta iaia seguru gare hau izango dela aurtengo azkenengo atala, aurtengoa bai, baina ez denboraldikoa, orduan urtarrian berriro bueltan izango gala, lasai horregaitik. Eta posible da, igual neguan gabonetako ero neguko oporretan zerbait gehiago egitea, baina ez da izango irratsaioa dagoenetan. Badakizue, astero egoten gala, Gamerauntzaren Twitch kanalean, astelenetan 5:00 eta gero naiz irratian, igandetan, 8:00 botatzen dabela, hau FM-tik. Hau entzuteko, baita, badakizue, ikusteko YouTubeen eta Pertuben daukezula aukera, eta entzuteko, Spotify, ebooks eta bestelako podcast horrietan edo datu basetan. Gamerauntzia komunitateren berri ukitzeko, gamerauntzia.eus orrialdea daukazue, bertan parte hartu leike, eta baita albisteak eta danetarik daukazue, eta baita Telegrameko Gamerauntzia kanalian. Nola ez, nerekin, betiko bezala, Aritz Odriozola eta Lander Unzueta. Neu, también baina egitea naiz, eta, ontsi hasiko haupa. Haupa, atzaldeon. Atzaldeon bai. Aritzek ez tozku kalerik egin, naiz eta kanpoan egon, ondo da, posteko da. Hemen ordu hontan kalean ibiltzeko gauza gutxi da, ja iunduta dota. Hemen bebai, ja... Bai. Hori da, ondo bentsatzen bajatzea gaur albiste asko dago eta igual hasi egingo gazu zenian. Vale. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Aste honetan, ze berri daukagu? Nik uste ja berri hau mundu guztiak esperozuna zala, ez? Aurreko irratzean itzein genuen, justu GTA 6-ren trailerra atera bertan zala. Eta, azkenik ezagutu dugu GTA 6-an nola izango dan. Lehen trailerra espero genuen asteazkena arratzaldean ateratzea, baina filtrazioaren bat egon zen, oraindik inok ez du esan nola izan den posible hori, baina aste arte iluntze gure gauerdi alde hortara más o menos filtrazio atera zen, uste ez dakit YouTubera ezote zuten igo, gainera, betiko kriptoan anuntzio, porkeria horietako batekin. Eta, Rockstarek ikusita ze gertatu zen, publikatu intzun bere trailerra, zaukan zentzurik hor publikotea eta beraiek oraindik publikatu gabe eukitzea. Eta pixkat gogoratzen naiz, goiz hartan, goiz goxeiretan, justu tranbia hartzera nijoala, Landerrek idatzizun taldean, trailerra soltatu zela eta flipatzen egon. Eta, ikusi nun eta bai trailerrean, danetatik pixkat ikusteaz gain, nik uste garrantzitsuena jakiteko gogo gehien ganaukana, ez? Ze hirietara itzuliko zen, edo hiri berri bat izango zen, eta, zerrumorreak zioten bezala, bai Cityra itzultzen da GTA 6. Gogoratu GTA bai City da joraz original bat dala, uste 3. urrengoa dala, ez bana hobezki. Eta, garai hartamentzat 80ko hamarkadetan barneratu ginen, bakizute, gainera, garai hartan pixat, garai ura baino lehenagokoa da, baino, pelikula antzerakotasuna dauka zeakin, Scarface eta Miami Vice eta hauekin. Eta, 6. edizio honetan jada kokatuko da gaurrengo girotzean. Hortaz, aldaketa hori izango du. Ikusi ditugu traileran hainbat leku klasiko, Royal Palm South Beach edo Ocean View. Eta baitare,
bagenekigun egon ziren, bere garaian egon ziren filtrazioatik, protagonistak bi izango zirela, izenak ez dakit genezkiun, Lucia eta Jason, baina hasiera batean zurrumurrua edo pentsatzen zena zen anai arreba ziala, baina bueno, trailerretik ikusten denez bikoteak dira. Eta bueno, ja aurreratu digute, ez? Mundu ireki erraldoia izango dala, noski Miami esan deten bezala oinarritzen da, Florida estatuan. Bertan izena izango du, Leonida izango du eskualdeak. Eta bueno, baita ere importantea zena, ez? Data noiz izango da, 2005an merkaturatuko dela, urtean zehar noiz merkaturatuko den ez dakigu ziur. Eta zan dutena da PlayStation 5ean eta Xbox serietan aterako da, Series X-ean aterako dela. PC bertsioatik ez dute ezarrezan. Eta nik ikusirik eta hemen nik uste adosen guztiatela, trailerrean dagoen detaile mordoakin, eta normalean gainera Rockstar ez da izaten garatzaile bat CGI asko erabiltzen dituna, baizik eta normalean in-engine asko erabiltzen du. Nik duduitet bi konsola hauetan jolas hau 30 fotograma segundotatik pasatuko dela. Dudu asko itet. Ba, nik bestotu uste hori, baina gero galderi da, Xbox Series S-en zela mogiduko da. Ja, hori da. Claro, es que Series X izan dut, baina Series S-en ere aterako da orduan. FSR bat egon beharko da 360 pera eta hortik 1080 da, logo zer bestela, ez dut ulertuko, ez? Zela mogiduko da hori. Home, gero igual, cloudeko kontuaken, ez? Ero esan dabe natiboekin mogiduko dela. Ez dut uste alakori izaztu da nik. Momentuz. Ze, bueno, onartu mierda da ez grafikoki astakribe da, oso grafiko nadekoz. Ba, segurunik ez, oinartin ikusi dugu zen honenak, ba, askotan pastan da moduen grande fotokaz, edo bentxete mundu irekiko Rockstaren jokuekaz ez. Ez tekola parekorik alako askatasune eta atal grafikoa ez, bateratzeko momentuen. Eta, niri bentxet, ez flipetan etxe dozte trailerrak. Bai, gaina, grafikoa bakarrik ez detai, aldetik, nola zanuke. Grafikoako argiztapena eta hori ere oso ona dutena, baina nik bi gauza zaun dituzke. Munduan detaile pila badago, objetu pila badago, oso aberatza da. Eta gainera pertsonak eta asko ikusten dira kalean, hondartzan eta da. Eta ero aski harritu nauna trailerrean baita ere, renderizazio distantzia bastante luze handia daukala. Ez dakit gero hori ze puntutaino trailerra izala izken PC bertzio super potente bat, hau ba, guk ere ez dugun eukiko hardware batekin ateratakoa. Baina bai, astakeria hutsa da grafikokin, inoiz ez dute horrelako jolas ikusi, ez da urreatzen dena. Bai, izan behar da Rockstarren alde, GTA Lauaz, Bostegaz, Red Dead Redemption Bigaz, beti trailerrak atara biezen nien, badanak ez dut dula, ez, kriston grafika dekoz, kirosta ikusko holan, eta bai, holan ikusi da, eta ondino beto bai kasu batzutan, ez? Duen ez dakitzau zeigarrenan kasu izango da, baina bintxet aurrekari zikorra dira. Bai. Eta, bueno, arneik izan gaua jarri jolasak, eta urtebete, 2008an ez dakigu noiz aterako den, beraz, igual, ia 2 urte izala izke. Nik uste 2 urte izango izela gehiago, ba. Bai, nik uste gabon aldera edo izango dela. 2008ko gabon aldera aterako, 2008ko gabon aldera aterako dutela. Orduan. Baina, aluzinantea da. Nik ez dut zer gertukorik ikusi. Eta baitare, hau ez dakit ofizialki izan den edo filtraziotatik, baina maparen argazki bat nik ikusi den, más o menos. Bai. Eta aurreko GTA 5 baino bastante handiagoa da. Tamainoz, bi aldiz baino handiagoa izango nuke. Gero ikusko da zelan banatzen da ben hori, GTA 5 eukitzen bazen, ez? Gero Los Santos inguruen beste herritxu batzuk edo ausogune batzuk. Baina bai egize batzutan nahiko, utxik edo esala goten askorik etxeko bertatik, ez? Igual negozioaren bat erosi edo alako guzak. Gero igual online da bai sartzen igual, ez? Beste ronkak edo bigarren maileko kontutxuek.
baina histori zen, bertatik pasata zinen askotan, baina esan egoten guz askorik eitzeko. Igual, misinio justo baten bat olan solti eta hango horatxe dut ez, bosgarrenan, justo bigarren atraku esala, lapurret izala lako erritxu baten, lako trajea gazten zen ez, iezin ezinela eta bar. Baina, ongoan hori, mapi horren handiz izin arren ikusteko dauia zelako... Zelan lantzen Zela da. aprobetxatzen daen. Bai. Baina bai izan behar da, erakutsia bezan iruditanotan oso lan dute agertzen dela, ez? Mapi kristonan iztasuneko danetarek ikusi dugu bertan, eta lan dabe, momentu honetan 2 urte harin jau behia oso lan dute dagoela. Bai. Eta gainera hori izan deguna, ez? Rockstarrekin normalean, eske, hemen ja eskua zutan ezin dut jarri, ez? Ikusi genuen CD Projekt Red geneukan pedestal batean, eta ze gertatu zen. Baina egia da Rockstarrek normalean trailerrak ateatzen ditunean, jolasak edo kalitate berdina mantentzen du, o inkluso obera egiten du, orduan. Zai ikusten dut obera nola daiteken. Cyberpunkek bajau etzaban asko egin. Gertatzen dara rendimentua intxarra esan, ez? Gero zeu bajau bia zingola. Grafikoak etzien txarrak berez, baina. Ja, baina hori trampa daite. Ez, esaten dut. Igual irterakin be, ordenadore askok estos como movidu kondo hau, eta zuek esan duzuna, Series S batek 2025 ikusin biako da. Nik uste Series S-en ateratzen da landerrek esan duen bezalako zerbait izango dela. FSR edo DLLS motako reskalatu batekin, 1080 laukarera ere ez, eta 30 FPS-era finkatuta. GTA 6 Switch, ez? Talan dabe mogotxiko gai badan, hori. Eta aurrera horregaz, osea, ikusen grafikoakaz, lako 200 eurotako kontsola bat hori mogotxiko gai badan, ezkik, aparteko aizen kontsola ezken finien. Eta eroni zurrumor bat haitu eta hau ez dakit, porque honi ezaten nahi gainakin, ez? PS5 eta Xbox Seriesen aterako dela. Baina entzundet PlayStationek esklusiotasunen bat firmatu ote duen, eta ez dakit, igual izalezke 3 hilabete edo, baina ez dakit, zurrumurro bat da. Ez dut hain garbi ikusten, beraiek esan dutenean, 2 konsoletan aterako dela. Ze esklusibitatea bali mazaukazu, normalen ezatezu, konsola honetan aterako da, eta bestea suposatu egiten da. Bai, Euskal, osainoko asko falte da, horren aldaketa asko egon aldire, datan bertan be bai, ez? Hori, ez teko zertan 2025 urten bihar, badakigu azken altzez zelan da bizen, estudizoak, eta taleko joku handi bategaz normala esaten da bai, atzeratzie. Eta, anekdota tonteria mouko bat da, baina, hau ez dakit jakingo zuten. Trailerra ikusten badezute, momentu baten agertzen da tipo bat, ez dakit, epaitzen nahi biala, edo polizia detenituta dauka eta arpegia eta tatuatuta dauka. Joker, hori. Hori baino lehenagotik izan behar dut. Trailerran ikusten dian gauza zorakeria asko eta asko, Damiane pasatzen gainera Gemerauntzako Telegram taldean, bizitza realeko estena kopia mouko batzuk dira. Orduan, arpegia tatuatuta daukana ere ala da. Eta tipo horrek entzunde, bizitza realen existitzen data, Rockstar demandatu dula derechos de imageneatik $2 milioi ustet eskatu dizkiola. Ordan, ez dakit nola, nik ustez diotela ordango, ni padioz, baina bueno. Gainera kontu zibilidie, ze ez da exactamente iguala. Osa, bai, da estilo iguala, baina gero tatuajeak ez di exactamente igualak, ian koloriaz, itxura be, dauka hori, esate duzu, igual, bai ez, oinarritu diontan, zalantza barik, baina ez dakite nahitza egin daben, baina da nahikoa diferentia, igual esateko eske, ez dauka eser, iguala. A ber, eta bestelare, tipo jonki horrek ez dio, Rockstarren abokatu irabaziko paiketa bat. Bai, aparte gero hori ez da hor, parodizen edo satira barruen sartu neskero, ez dagoten arazorik normalien, alako irudizek hartziarren orduan. Eurrekoan begot esan ez, Grande Foto bosteko, azalien agertzen eskie bikini zen, nire gogoratzen ze aktore gaitzik zean, baina, bueno, argita garbi izan aktori hori, pasten zan da, bari, ez da parodi modu hartzen bielez, aldaketatxu ekasen je, ezin izen bane irabazi paize edo da nahalakoa.
Eta, bueno, gero ezerre komentatu trailer hontan, zeurazki trailer gehiago ongoia eta denboran zehar. Baina, trailerren baten edo zuzenekon baten edo itzen beharko dute multiplayerratik ze jendea oso bero dago. Azken finean, bueno, batzu jakingo zuten bezala, GTA online-a batipat komunitateen artean modan edo exitu aukiguna izan da, bueno, hainbat jendek zerbitzari roleatzeko zerbitzariak egiten zituzten. Mod hauek soporte, bueno, jolas honek ez dauka bere soporte ofizialik modentzat. Eta, bueno, komunitateak birgeriak egiten zituen eta ateratzen zuen alako roleatzeko zerbitzariak. Eta, bueno, horri biltzen zar modoi egiten ibiltzen zian talde bat, Rockstarrek kontratatu intzun. Orduan, ez dakigu ziur kontratatu ditun onlinea mejoratzea aldera, edo jada GTA 6an ekarriko dute du rol hori da. Rol puntu hori defektuz, ofizialki. A ber, ofizialki kartzen badu puntazo bat izango litzateke, baina bildurra mate baita ere rol modu horretan, eta, bueno, GTA 5en onlinean ibilidanak ondo daki monetizazio sistema ze agresiboa daukan GTA 5ak. Agian horrelako zerbait sartu ezaketela baita ere roleatzeko zerbitzari horietan. Eta orduan, ez dakit zuk diru errealak nordaintzea nahi etzait asko gustatzen. Ikusko da. Momentuz argi dago ez, Rockstarren ja garrantzitsuna online edala, aurrekoan DLC danak eta Red Deaden DLC-ek bai onlinera bideratut egon dire, hori azteko eta ez, gero eta dukik izo sartzeko, autoak, hegazkinek, barretz edo zer, armak, itxurak. Orduen, niri pena hori bai emotezte, ez? Eurreko jokuetan, batez GTA laun egote ziren DLC oso onak, eta hori galtzia, onlineen espansioa gaitxik. Sobratodo gogoratzen ez GTA lautik, The Ballad of Gay Tony. Oso ona zen. Oso ona, bai. Eta Red Deadek be lehenengoak, nik itxi jolastu nahan hau zombizena, baina jentira asko guztia dako, bai. Undead Nightmares esala, bai. Eta bueno, orokorren itxura hona GTA 6 honek, niri lehenengo trailera izateko eurrekoa nageisa guztiaten, GTA 5-ena, beste sarmatxu bete ukitzen edo ez dakit. Hemen, bueno, influencerran eta sare sozialan munduen asko sakontzen dabela emoten deu, ez da dire joku oso anoran izango da. Horrek atxe dago da dezte ez, baina, bai, orokorrien, gidoi eda ondo mantentzen bada ben ez, aurreko jokutan daben moduen. Eta bentsete Lucia eta Jasonen harreman horretatik holakoa izango dela moten dugu, horre egongo da ez, zer jarraitzu. Bueno, ja lortu da bez, markadanak hautsi da bez, uste dut trailerra izen dela YouTubeko bidizorik ikusi zena ogotala duten bideoklipek enduta. Holako zuzar izan dela uste dut. Untxo modu zifrak, baina... Bai, aurreko rekorra Mr. Beastek zaukala letu nun, eta honek 108 milioi visualizazio du, edo gehiago lortu zitu. Ja doia, bai, 140 milioi 6 egunetan. Dori, klaro, Rockstarren ofizialak, ze gero adibidez, idaztezun nien GTA 6 lehenengo hartzenak GameSpotena zan, adibidez. Edo influencer hori algoritmo hortzelan doa, baina, bueno. Edo youtuberrak, edo... Bai. Bueno. Nik ez dakit zure, baina ni bentsat, nire kasuan GTA 3-tik, danak jolaste ditut eta danak goga handiakin. Igual gutxien sartu notzana GTA 4, beste danak pasaben itxuan hasieratik. Eta ez dakit, gogoakin. GTA 4, igual gehien guztiatena da, baina bebai aldi berien barriro bueltetako saiena bebai. Eduki aldetik edo mundu aldetik esan botu dituen askatasun hori, baina historize laugarrenana oso da. Bai, nire ustez historia oso ona dauka, GTA 4. Txarra naukana da, soilik iria dala, ez daukala kanporako ezarre. Baina, bueno. Bai, ez da, nire bere garaian, irua izan zen batez aldaketa, ez? Iraultza, bai. Eta gero Vice igual jarraipena bezala, eta gero egia hori laua geratu jatela pixka mot, San Andreasetik jeitsi bezala, zen eri igual historian, esaten duzuna, historian ez entreuta oso ondo, baina
San Andreas oso Espera. potentia esan, Bai. gidatzeko eta bueltaka ibiltzeko. Nik uste hori dela, iritsi horrekorra San Andreas, kriston askatasun emote eman, hiri handi egote ziren gehi leku pila esploretako. Eta gero Manhattan edo Liberty Cityra itxuli ginen oso mugatut egote zentzu horretan. Eta askori mien ziren, baina, ostras, eske PlayStation 3, Xbox 360 baterako GTA lau astakeri bat zame bai, Bai. Nire ilusia ez da betxete, bai zitira itxultziek, esango neke eurreko, belanoldi hortatik, gehien guztiatena bai ziti zala, ordu betxete guai hori. Horreta beti Floridako, Florida estatu batuetatik tokatu lehizketzun estatu zoroena. Oda, jende rarona, gauza rarona gertatzen dianak, eta uste GTA bateako perfektoa dela. Bai. Eszenatokia. Batez be bigarren mailako misio horretarako, edo zein zorakari pasaldarien eta... Hori da. Bai txurona, momentuz, asko falte daku itxaroteko. Orduen nahi bado zuen, egunotan pase da beste ekimen batera edo ekitaldi batera paseko gara. Ze, The Game Awards sari zen festa hau igaro da, pasan hastien ikusi gendu zen, urtero moduen. Eta, Geoff Keighley kazetari zen eta aurkezlien taldiek antolatu ban ekimenak, denetariko irudizek itxi deuz. Baina, seguruenik, bideoek sale ontzat itezgarezenak, iragarpenak izango dire, ez? 2003ko TGA honek, Monster Hunter, Blade, Dragoi Bola eta askoz gizau itxi deskuz. Eta zelan ez, Hideo Kojima bezalako sortzaientzat leku egonda danok espero gendun, da agertu egin da, baina ez igual espero gendun moduen. Hori, Eta hortaz gain, berregitiek, bermasterizazioak eta eduki garrizek ezagutu dugu sari honetan, ez? Orduan, nahi baduzuen askar interesgarrezenak errepaseko dugu, ze nik uste dut azken urtitako potentienetarikoa izan dela seguruenik, TGA barruen. Alde batetik eta seguruenik askontzat gabeko trailerri potentina, iragarpeni potentina, Monster Hunter 6, Monster Hunter Wilds iragarri ban Capcomek. Ez da askori komentetako, egiz izan, trailerra zizan momentuen sali jakin bien Monster Hunter zala, alako piztipilloa ez, goan berezetasun da igual pizti gainien goazela alako dinosauro txori arteko pizti baten ganien. Eta batez benabarmentzeko da igual zenbat hau zen, ez? Ikusten da batzuk igual baketxo dizela, eta gero atxetik izatu bier dugu zen monstro honek dauzela. Olako basoa mortu antzeko kokaleku baten. Baina, ostras, niri, zaureko horren gero kosteitzate Monster Hunter da sartxiek, baina itxura oso ona trailer honek, lehenengo trailer honek, eta agenti asko berotu da. Ibili izan za, Monster Hunteretan? PSP-ko garaizetan apurtxu bet, eta gero azkenengoan, azken aurrekoan izango dugu, Worlden apur bet sartu nintzen, hau PC-erako urtezan potentie, gero Rise ikusi gendun bai, Switch-erako sala originalki, eta gero PC-erako, PlayStation-erako da Xbox-erako urtezan. Baina, klaro, hau da, nik uste Monster Hunter beti zen dela lagunekaz, edo betxeta onlineen asko jolasteko joku, ez? Taldik sortu, zure klana edo dana dalakoa, eta monstruak esatzen joan. Eta askontzat hori konfort kutsu edeko lasango dugu, ez? Bestere, barik sartu jokuen, deskonekte, egin eiza batzuk eta horrela. Eta niri beti koste zinate horretara engantzetiek. Bai, askotan epatu duten kontu da azkenien, ez? Lagunen taldi eukigare banamen sartun den nibe seguru nahi sartuko nintzela. Baina beti petxetalan dabe oso itxurona dekila Monster Hunterak eta Capcomek lan hona itzen deu, ze jentie beti hau posik orogorrien, beti gudeu gehiz hau, orduen segurunik zigarren honegaz asmatu ingo dabe. Lander, galdera bat, Monster Hunterrak egiten dituen garatzaileak, ez dakit ezaktuk izan den, Capcom badakita dela publisherra baina, talde bakarra dago, bat baina gehiago, zentzazua emateit, oso sarritan ateratzen diala Monster Hunterrek, eta grafikokita ondo goten dira, eta jendeak ondo hitz egiten du, orduan. Hain sarritan ateratzeko jolasak, eta gainera ondo inda dauden jolasak, jode, Bai, nik uste dut ez tekila izenik, bertan lanetzen da mentaldiek, baina direk Capcomeko garapen talde desberdinek, ez? Monster Hunter World. Ez dakit, nuen gogoratzen urtetan kaleratu bien, baina gero Rise hortik urte pare batera edo urte zan, eta beste Monster Hunter handi betzan, Switcherako bai, baina handi zebe bai. Orduen hori, azken indekie, apurbet, From Software deko moduen, ez? Ez tekia izenik, bertan barruen dauzen talde desberdinek, baina bai badauz, bat bi iru, edo, Capcomen barruen pilo azken ginen.
Resident Evileka, Street Fighter bestie, hor talde pila oz. Bai. Ala eta be, jokalarientzat eta pixka eta arrarua, ez? Osea, esatut, aurreko noiz irten zan. Rise, galdera ona. Ustot izezala 2020 aldera, okerrezpan abien. Bale, bai, hori ikusten zaitxugu bilatzen, ez? Teklatuak tope. Ba, ez, oker nabil, 2021, ez dire urte asko. 2021. Hori, esaten dutena, jokalariak elkartzen baldin badi eta ondo, baina, karo, lau urtetik ben jokuz aldatu berriro hasi, ez? Naiz eta talde berdinak izan. Ja, igual, Ryzen kontu dabe bai, Switcheko azalez, igual, handiz izan, baina aldi berien eurrekoa World baino txikizago esan be bai, ez? Eta eukideuz espantzino pare bat, baina, bai, ez dakit, ez, azkenien gentiek ja Worldera oitzute zer potentia hau edo, pero ban. Azken finien hau, ja pelanoldi berrirako izango da bakarrik, PlayStation Post, Xbox Series eta PC-erako. Eta, bueno, 2025 estreneko da, orduen oineko falte da purtsu edo bai, ez? Bi modelo diferente diela, ez? Esatu, igual, World of Warcraften adala beti bat eta jarraitzen zabiz, eta daukuzu gero hau, doian aldatzen. Eta diruz ez da askoz garestiagoa, ze bestia daukane hileroko erdenketekin. Bai, nik uste estilo japoniarra edala, ezta? Adibidez, Final Fantasy XIV MMO RPG potentia, aldi berien Final Fantasy XV, Masei, eta beste mile spin-off atala da bez. Hori deki, ez? Ja, jentie engantzeu eta edukizik atara geltzu barik, aldi beri joku barrizekaz jarraitzu. Hori esango genduen dala japoniarran estilo alde batetik. Ba, nahi baduzuen Monster Hunter alboratu ingo dugu, eta The Game Awards-etako ezusteko bandizetako bat aipatuko dugu. Ordu batzuk harina jakin gendun, seguruenik Arkane Studiesa bertatik paseko zala, Bethesdan gaur egun Xboxen Studiesa hau. Eta zurrumurren arabera Dishonored 3 ikusi behar gendun, baina ez da holan izen, vampiroatara buelteko dire, baina ez Redfallegaz. Oingo honetan Marvel argitaletxien, komikisen argitaletxien Blade superheroia hartuko dabe, beragaz alako immersive scene bat eitzeko. Trailer cinematiko ikusi dugu bakarrik, aipatu dabe untxeasi dabela garapena, orduen luzerako doa, ez dabe zehaztu kaleratze datarik, ez plataformarik ez ebez. Baina, bueno, Marvel zelensaliek posik geratu dire, Blade oso superheroin maitatu da, komik salien artien eta nahiko astute geratzen da orokorrien. Orduen, ia zer sortzen da beran betik. Arkenik azken urteetan bilora porroete mote dozte, hau, enkargu da azken finien joku hau. Baina, bueno, zuzortxukun einalda bebe, bai. Egokixia ematen da, ez? Arken olako gauzat ondo egiteko. Bai. Da ganera desberdina hirugarren pertsonan, immersive zipatzen dala dinoi, orduen. Ganera Paris hartzen dabe hiri moduen, ez dala justo Bladeen. Bueno, ez doko torretan asko Bladeik, ez? Baina gizau kokatzeot estatu batuetan. Baina egizan Paris batek bai emoten dugu, ez? Dishonored estiloko esplorazioa da... Eta gero Blade beti dela oso underground, orduan ez da izango Pariseko pentsatzen dut leku ohikoetan, baizik eta gaueko, ez, tipiko taberna clandestino eta rollo hortara asko, orduan nire ustez funtzionako dago. Hola, mansiño batzuk edo, ez da gitea, esmatzen nabil dana, baina imaginatzen du baiet, azkenean vampiroen, Bladeen estiluan, oinarrituta, dala oso palomiterua, baina aldi berian nahiko ondo mantentzen ditu bere lorea eta nire ustez egokia da, ez dakit, olako immersive scene bat egiteko, bai kompainia eta bai eszenaria. Nik uste funtzionatuko da bela. Ikusko dugu esena urtetan dan, eta bitxardien ia Dishonored 3 batekin jarratzen da ben. Sortea porroteaz. Lander, trailerran ez da asko antzematen edo nik ez dut antzeman da. Protagonistak Wesley Snipes bere arbidea da o beste? Ez da Wesley Snipes. Horrek asko aterako nagoen nintzat jolasetik. Bueno, a ver, aldando egek esan da bena, ez? Marveleko komikian oinarritzen baldin bada pelikuletan baino gehiago. Ja. Bueno, azken izango da bere histori propia, ez? Azkeneko Spidermanek hasin da moduen, betiko pertsonaiz ikusten dugu, Sancheko historizek, baina moldatut, ez? Itxuro aldetik eta gidoi aldetik. Gero Marvelen aldetik bebai otxokumen, ez? Wolverinen bideojoku edabiz garatzen, Insomniakekoak, hau da, Spidermanen estudizio barrina.
eta oin Arkane, orduen, nik suposatzen ja Disney eta Marvel topera hartuko dizela, ez, bideojokuen munduen. Ikusi dugu bai, Guardians de la Galaxia, Los Vengadores eta Avengers. Bai, baina, ostra, otxokume... Bai, nik trailerra erakutsi bien aspaldi, sinematikoa, eta suposatzen ja Spider-Man 2 atarata oinaziko dizela topera lanin horregaz. Bai, baina esatu dut hori, Spider-Man eta gero otxokume igual da, ez dakit, isa taldetik potenteena, ez? Esan leike igual jendeak gehien destakatzen da bena, ero? Bai. Gero ez dakit justo beragaz jokurik interesgarrezen alba da nein, bueno, ikusko da, ez? Bueno. Zepuruen gehiago dekot igual borroka jokuet. Justo Spider-Man edeko nahi hori da, ez da borroka honak asuzukin beragaz, bai aldi berien mugikortasun esplorazioa beho zona. Berez otxokumeak emon biako leuke, biadan zona da, baten bat ondo diseinatzen da gana jokua, eta plantamentu hon bat. Bai, hori aldatzi zingo, ze batez buruen dekotezen otxokumen jokuek, alako beat-em-up modukoa dire, horren horreri baiako buelta bat, eta zuzergi zau eskaini, bai. Baina nik uste bera pertsonaiak ematen da bela askorako, eta baina dauka nahiko historia garatua. Bai. Mile komikitan egon da bera bakarrik... Oso zarra da, oso urte asko, epoka asko bizi leizke. Bai, ematen da joku asko nahi ustez. Bai. Hori, momentuz, espan ezer aldatzen, harin hau Blade ikusko dugu. Ez dakigu ze plataformatan, ez ze urtetan, baina Blade ikusko dugu harin hau. Aurrera ingo dugu, beste bideojoku nahiko interesgarritxu bategaz. Kasu honetan, Sin Murray buelte da, Hello Games Studiosoko burue. Espadakizuen ordan No Man's Sky ezaguneko zuzendari eta ardura duna. Eta bueno, hori da, joku horregazien bana errepikatzeko asmoa dekola moten deu. Light No Fire deitzen da joku eta orkestu bien Game Awardsetan. 12 pertsonaz osatutako talde batek indaben alako mundu ireki erraldoi bet, elementu prozeduralakaz, ikusten da ez, armak, eraikinek, monstruak eta bar. Baina, bueno, orokorren erakutsi dena nahiko itxuron nadeko eta aldi berien egin garri zedala, ez, zentsu batien. Ez que oraingoan, egiten dakixenakin, orain arte egin dabenakin, egin lehiken gauza bat dala ematen dago. Orduan, ez? Ongoan ez, pero dut ondo hiltzea. Animali batzuk edo dragoiek eta bar, igual proceduralki sortzerakoa kriston txurrak izango dizela, ez? Joko originala gazpasesa moduen, neumazke gazpasesa moduen. Bai, erakutsi da benak oso txurrona deko, bai, egize da modelo aldetik, textura aldetik simpletxu dala, baina, ostras, 12 pertsonako talde batek hau da nahi badaben, ez da makala, 12 bakarri pia, Hostia. Hori dinoi, hori irakurri etorti, bai. A ber, nire ustez, egia da ez daukala realismo artistikoki ez dela realistiko estilora, baina grafikoki nire ustez oso resultoia da. Ba, idea animali antropomorfikoak, ez? Eta gero landerrek esan da bena, dragoiak, eta gero bai dago lurra izango gazan bezalako planeta bat, ematen dago ez dela, eta holako monumento, ez? Batzuk ja, No Man's Skyko monumento batzun holako ez dakit, itxura bat badaukenak, ematen da gongo dala misterioaren bat edo, baina aritzek esaten zegoena, osea, ez da realismoa, baina grafikoak onak dira. Bai. Horra dioz, antzeman da, ez dakit gameplaya izango zen, trailerrean, baina momentu baten dragoiak da laino artetik ikuste eta laino volumetrikoak eta dira, orduan. Potentzialditik eta belarrare ze ondo ikusten da toki batzutan, belarralde bakoitzata ikusten da. A ber, memea hor dago, Sin Murray eta Hello Gamesekin, No Man's Skykin egin zutenekin, baina baita ere, nik uste jendeak garri daukela, No Man's Skykin ze goratan atera zan, eta noraino eraman zuten. Eta ez dakit, aurten bertan edo aurreko urtean irazizun premioa, justu gainera hauetan, The Game Awardsen, onkien Bai, eguneraketak eta ondoen egiten nahi da jolasai. Beraz... Zelan da, inglesez, best ongoing game, ez da? Hori, best ongoing game. Hortaz, nik esperantza jartzen dut, eta iruzte zait, Sin Murray bigarren aldiz ezin dula jendea estafatu. Bigarren aldiz egiten badu, enpresa hori ja itxiten diote. Ja bihurtzen da super meme. Bai, nik uste... Gero egon da meme apurruet CD Projekt egaz justo. Bai.
Twitterren komentetan txien, ez, Hello Gamesekoari, espadan ondo urtetan, gero konpondu lehikela, ez da laser pasetan. Bai, a ber, nik uste dute aurrekoa izan zela kagada handi bat, eta, bueno, renguan ikasketa bentzat eginda dukela, esateton ja, gaitasun aldetik ez daukela zetan faiatu behar. Eta espero Nik uste zentsu baten faiatuko. eskala txikizea dekola, honek zentsu baten, bentset. Bai, ez dien mila planeta bat da. Eta gero, prozedurala izatea bestan, esatea gaizki egin da honik, gertatzen dena da, 1000 planeta baldin badia ja kontroletik egiziten dutzula, hori da kontua. Bai. Eta batez be, goekarri zen leikela, ez? Mundu baten leku baten mugatute, igual alduzu zein. Beste guza txiki zauetan, edo zetasun gehiago landu, prozeduralki badan be, azken finen, txukuna balduzu. Bai, seguramente, a ber, izango da prozeduralki, baina gero gongo die leku pilo bat eta gauza pilo bat ez diena prozeduralki egindakoak, Claro. kokatuta leku zehatzetan. Osea, prozeduralki egongo da, nire ustez planeta montatuta, baina gero, esango da, hemen tokatzen da bestia. Ez dira hasiko editatzen ez, leku bakoitza, baina egongo da nire ustez, orokorra eginda prozeduralki, eta gero, detaile asko landuta tokatzen da leku batzutan. Bai. Hori akatzen zelekela be, bai, ez? Starfielden adibidez, hori da gaur egun jente asko da bilen eztabaidatzen, Skyrimek segaitzik gati batzen dutxu horren beste, eta gero Starfield segaitzik horren goekarrize, bidaia askarra eta karga denbora kendute, ez? Starfielden esploretie mundu prozedural utxorrek, benetan goekarrize azteko zebez, ez lore aldetik, ez nabari da, garatzaiek ez da bela askuz landu leku beti histori bat egaz, eta bar. Orduan, ikusi beharko da hemen zelandaroien hori da nabe, bai. Bueno, Starfielden mundu gana, esploratzena, erdi gezurra da, zezuga aterrizatzen duzu, eta radioa daukezu. Radio hortatik aurrera ezin zea, muro inbiziblea daukezu hortaz. Hor gezurra zentzuten eta punta. Lander multiplayerra ipintzen du. Esan dute, multiplayerran aspektu hori izango da kooperatiboa, edo izango da gehiago zerbitzari irekiak, ark adibidez, jolasak eta dauzkan bezala. Nik uste kooperatibo aldetik jongo dala gehiago, oso ikusten natalde txube dagoela laguna eta bar. Baina igual izango da bai zerbitzari bet eta gero bakotxa arken edo rasten moduen, ez? Nabari da badauzela biziraupen elementuek hor, baliabide biltzen, etxiek sortzen eta bar. Horun egon lehikalak hori bai. Hori oso guapo izango latzen, mundu oso bat, zerbitzari bat. Espero tu Murray de compañeris, ez dela joko efo. Ez. Eta, bueno, PC-erako bai iztatu da momentuz, segurunik kontsolotan ikusko dugu bai, baina argitaratxe data momentuz ez dakigu, osake luzerako jungo gala, suposatzen dut, batez be, 12 pertsona badabizen lanien. Aurrera goaz, eta oin bai, lehen aipatu dugu ez, Hideo Kojima pasezala Game Awardsetatik, baina esan izen, pasadan urtien aurkeztu ban jokue barriro erakusteko. 2022ko The Game Awardsetan Death Stranding 2 ikusi gendun lehen aldiz. Aurten ez dago ez erakutsi berana, eta horren ordez, aspalditxik erakusten ibidan ez, bentset irudi bat edo beste jokue aurkeztu dugu ofizialki. OD deitzen da, eta beldurrera joko dugu, suposatzeot PT edo Silent Hills ez itxi bierrizetien minorrek eragin ja. Trailerren ez dugu askorik ikusten, batez be aktore batzuk agertzen dire, Sofia Lillis, Hunter Schafer edo Udo Kier, bauren arpegi digitalak oso kalidade honien einge eta animazio aldetik oso landute. Pentsatza kaptura erabiliko zebela, momentu askotan. Hau, Sofia Lillis hau da, espadozue ezagutzen ero, eta pentsatzen badozu, ostra, hau ezaguna egite jat, bai, hori da, Dungeons and Dragonseko pelikulako druida. Hori da. Bai, modu baten gogoratzen trailerrak, Rockstarren L.A. Noir, hor zan ibiziren, Arpeizen eta espresidadi eta bar. Hori gartziteko gora bat, ez be? Bueno, Death Strandingen arpegia daude oso ondo lortuta. Eta, ez dakigu zerreatik jongoan, dakiguna da beldurrezkoa izango dela, ez, Lander? Hori da, hori ze bakarrik. Eta, nahi irutze zait, protagonista hori hartzen dianak itzeiten agertzen dianera, eta begia eta ikusten zaien era, zerbait jun laizkela adimen artifizialarekin lotuta. Hau da, pertsonaia horiek adimen artifiziala bezala dira. Ex machina bezala, ez?
sentsazio bat ematen dit. Bai, nabarmendu behar da hori beldurrezko joku dela, eta aldi berien Kojima batu dela Jordan Peele zuzendarizegaz, aspaldi zen hainbat beldurrezko pelikula ezagunen dez, Get Out edo Nope adibidez. Orduen, edo Asbe bai uste berana dela, okerrezpana bien. Orduan, azken alditzen familia hartun daben zuzendarize da Kojiman estilora, ez? Berez, batzesan Guillermo el Toroa, ez talako zuzendarizegaz jokuek eratzeko, bide hori jarraitzeko dugu. Eta igual, berezitasunek handizen ahalan dabe da, Kojima produkzionena ezen arren, printzipioz, ez dugu ikusko PlayStationen, ze Xboxeko esklusiboa izango da, ode hau. Orduan bai, ikusko dugu zelan jarraitzen daben, momentuz oso gitxi erakutsi duzko Kojimak, ez dakigu kaleratze datarik bez, ia zelako joku urtetan dan, eta suposatxe bai, Death Stranding 2 nahiko aurreratu hau gongo dela, orduen hau, bigarren maileko proiektu modu neuko da bela momentuz. Aurrera etzen dugu Kojima itxitxe, eta niri ilusio asko jozten albiste batera paseko gara. Hasi gara nahi notzen kasurik, ze trailerra alako irudizizen bi pertsona real bezeri parik, Power Sarge, Sega Reveal trailer ez dakitzer, nahi notzen kasurik, baina gero konturatu nintzen, hemen joku asko dauz eta oso interesgarrezek. Segak erabaki deu, bere frankizia mitikoak bereskuratzera joko da bela, ez bat, ez bi, ez ziru, Jet Set Radio, Crazy Taxi, Shinobi, Golden Axe, Streets of Rage, eta ondino geisa baipatu da benez, barrizek garatzen dabil, batzuk bidimentzinotan, bezatzuk irudimentzinotan. Penidak itxi ikusi dugule bakotxana, baina orokorren nahiko txuruana dekiebe, bai, Bai. Ni Jet Set Radio beti izaten nun. Futur eta ero, zenbat urte pasako zian? Jet Set Radio Futura atera zuten lehenengo Xboxakin, eta garai hartan zan, DVD-an zatorren Jet Set Radio alde baten, eta bestean zatorren Sega GT 2001, pentsau, 22 urte zai. Errez esaten dian, Eta, ikusi nuen Jet Set Radio, 22 urte zai onda gero, bi jasoitugu golpera. Bat ofiziala, oraingoa, Jet Set Radio, eta bestea aterata dagoena Bomb Rush Cyberpunk. Hortaz, Posik egoteko moduen, ez? Ikusten da bainoko garapen ardia zitxe gongo dela, baina nahiko itxun hona deko, ez? Batez hau irratiko esatari zen modeloa eta bai berana, ez? Protagonistina oso ondo dauz. Eta falta botatzet cel shading. Bai, hori juna esaten justo. Cel shading apurut alboratu indabe, oso koloretsu da lan dabe. Baina ez dut uste hau horren ondo sartuko danik, ze Jet Set Radio originala oso ondo sartu da gaur egun bai. Bomb Rush Cyberpunk horren estiloa jarraitzen deu da super ondo dau. Orokorren oso itxura ona. Eta beste ikasbe, antzeran batzuk hobeto bestatzuk txarrau, adibidez Streets of Rage eta Golden Axe alako irude apurbet. Asko aldatzen da, Ikusin biako da oso ondo zela da biden, ze Golden Axe mitikoa ero Streets of Rage. Ostra, asko aldatzen da, espada scroll bat, ez? Scroll lateral bat, guztiz aldatuko da jokua. Bai, moten dugu, ez? Alako arena txikitzutan edo izango dela, beat 'em up estilora. Baina, ez tekitxura txarra bez, baina igual gitxien berotu doztiznak edo dire segurunik. Asko berotu ezten bat, bai zen da Shinobi, berez azkena, hau edela sarra benetan, Shinobi frankizize azkena, hirugarrena, gero eukiban beste da Play birako bai, klasikotan hirugarrena Mega Drive-erako estresan bere gara izen. Eta oso joku hona da, lako, ninja bat kontroletan duzun plataforma da zinezko joku bet. Eta hemen ikusten dugu eskuz marrastute dauzen bidibentzinoko, atal grafiko hauko da bela. Eta segurenik, suposatzen dut, garatzaile izango dela Laser Cube, dela Streets of Rage laun garatzaile, oso estilo antzekoa deko. Da kristo jokuen bien, orduen gogo asko ikusteko Shinobi hau. Eta bukatzeko dugu, segurenik jente gehizen da, maite gure da bena ez, Crazy Taxi. Eatu horren beste guzti erakutsi da bena, baina, Crazy Taxi nik uste dut grafiko... Bai, pentsatu jat, kaleak oso hutzak, bezala, sentitzen da iria oso hutza. Bai, ez da? Ikusten dien iruditan. Bai. Oineko garapena zibarik egongo da, baina, Eta evoluzioa be, sanetik ipingi da benera, igual gutxien aldatzen dana da. Ja, baina ustezu revoluzio total bat egingo lukete jendeak gustora hartuko lukela.
Ez da gitz, Claro, ez da igual nahi gitz. dute lehenoko Bai, grafikoak hori- hobetu da listo, ez? hori Aurrera. da, hoxe esateakoa. Lehenoko gauza berdina, baina grafikoa pixa mejoratuta. Bai, erronka desberdinekaz, irian dizego eta bar. Ba, nik adibidez gogoan dekot Simpson darran joku betego desan Crazy Taxin estilora. Bai. Road Rage ditzen usteot. Oso oso nazala be, bai, da azkenin hori zelako esan Crazy Taxin kopia bat, klon bat, bai aldi berien maila nahikotxu ukitzen baz, bueno, nahikotxu 6 edo 7, eta orduen, azken izan formula hori errepikatxe behin da barriro, baina nahiko zain jute gote ez? Osa, evoluzioa esan azkenien Crazy Taxina, beste bigarrenagaz da hirugarrenagaz espina lortu edo. Horren ikuste tamen, betiko formula hori manten dute, gehi erronka edo, ez, berezitasunek egitxute, nahikoa dala, Crazy Taxi desente bat etxeko. Ez dugu ikusi genero honetako jokurik azken urtietan, orduan, ez da besterik. De hecho, nik uste dut, atara da bezenan remasterrak eta bar Crazy Taxinak beti nahiko harrera hona auki da bela eta nahiko ondo saldu dizela, dizenerako. Arraroa Segak remasterizatzea eta gainera de repente bost anuntziatzea remasterizazioako ez da remasterizazio. Erdi utzita zeuzkan bost jolaz de repente hartzea, ni aluzinatuta da tono. Bai, baina erabaki hona, nik uste jentiek hori segure bala aspalditzik. Ba, Segagaz jarraitxiko dugu eta estudizo japonerrakaz. Oingoan, ja, nik uste udan iragarri izan bideojoku bat dakart, eta, bueno, oin gitzia epatu neban persona sagatik oso urbilekoa. Metafor refantatzi horrekutsi ban barriro Atlusek, dalalako JRPG, ez personan formuli jarretzen daben JRPG bat, bueno, fantasiasko mundu baten, isekai manganimien elementu ekartzen dauzela esan leike. Eta, hori, ez da, txandakako borrokak ezingo diren nagusi, baina taler honetan ikusten danez, eta lehengo biderrez ezagutu dugu, alako RPG edo musou erako borrokak egongo dizela moten dugu, batez etxai haulenan kontra edo alako zozer esan leike. Orduen, ba, bueno, pentsete askok espero genduen personan klon bat izetia, baina moten dugu guzabarrizik ikarko dauzela, metafor honek. Eta oso itxurosoa, dati ebe apurbet gehiago zehaztu dabe, 2008ko udazkenien kaleratuko da, PC, PlayStation kontsolatan eta Xbox Series kontsolatan. Orduan, gogo asko honetarako izan. Eurrera etxen dugu, bestela denporari barik geltuko gara eta Dragoi Bola gozan bebai, nahoen espero gizan TGA sarizetan agertzia. Baina, bueno, asko lehenengo igual ez usteko hartu bien, ze izena gaitzi bat ez be, Dragon Ball Sparking Zero deitzen da joku hau. Baina, bueno, benetan kontutan hartu behar dugu, Budokaiten gaitzi lau dala, bale? Ez dakiz gaitzi Bandai Namcok deitura japoniarra erabiltzi erabaki deu, bere esamen Europan eta bar Budokaiten gaitzi ziren jokuek Sparking deitzen ziren Japonian, Dragon Ball Zetako, Peningeko, esaldi bate gaitzi besterik parik. Orduan, zer ikusko dugu hemen, anime borroka joku izango da, bari ez da, kamarie pertsona izen atxin kokatuko da, teknika mordoa gongo dire, borrokalari mordoa bebai dirudienez, trailerrien batez be Son Goku eta Vegeta gartzen dire, baina gero ikusten dugu, Freezer, Broly, eta Superreko pertsonai piloa, ba, bueno, betikoa dauz, Trunks, Satanko, eta bar, baina hor badauz gero Bergamo txoa, eta beste oso ezagunek dizenak, orduen, pentsatzeko da nahiko, zerrenda luziko da borrokalari izena. Eta grafikoki oso potentia dela esan birro bai, nahiko itxurosoa da, osake, bentset ikusi dugunen aldetik nahiko pozik geratzen az, ze Budokaitek gaitzi 2 eta 3 asko jolastu nuen bere gara izen, hor lokalien lagunekaz, orduan gogo asko aprobetako. Txikisa hauek ez jarratzen dugu, World of Goo 2 iragarri bien, 2D Boy taldiek 2008 kaleratu ban puzzle joku oso mailatu baten jarraipena, espaninok espero hau iragartzerik. Eta nahiko etxuroana, antzeko elementuko dauzela moten dugu, alako izaki likatxu batzukaz eraikinek edo, bueno, erronka gainditu birko dugu sortuz, ez? Bai, zubi sortzaia bezala, baina, bueno, gero ez da zubia bakarri, baina bai. Hori zea. Eta hau datorren urtin jasoko dugu, baina oineko ez da zehaztu plataformarik. Indizetatik airuko handizetara pasetan gara, ze igez estrenatu zen God of War Ragnarokek DLC bat jasoko dugu, Valhalla izenagaz,
Bizer bertan estreneko da, eta doakoa izango da. Ez da izango alako historizen espantzino bat ez horren ordez, roguelike mekanikak gehitxiko da bezan, DLC txikitzu izango da moten dugu. Egiz izan eurreko God of Warren begote ziren alako roguelike estiloko erresuma pare bat, nahiko entesgarrezak zirenak. Errepikak horra bebai, baina entesgarrezak bebai. Orduen gogo, ez dut ikusi trailerra badaz, ez dut spoilerri gure, baina gogo asko honetan jolasteko bebai. Zu berez nola jolastu duzu, zu, God of War Ragnarok, Steamen edo? Ez, Ragnarok ez to jolastu, hau ikutu bari dekot. Eurrekora bai, eurrekoa... Osea, que daukazu dana jolasteko. Bai, hori da. Ez dut ikusi ez ebez. Trailer pare bat hor originalak eta listo, orduan. Vale. Orduan berdin gaude lander. Ez que gogo asko probetako. Entzun duten agatxik ez da horren ona, ez da aurrekoan besteko ona, baina Kratos da, osak, beti. Osando. Alien Isolation egaz ikusi gendune jarraitzeko asmoa deki, Saber Entertainmentekoak, baina honetan Jurassic Park hartunde, Jurassic Park Survival aurkeztu bien, talako lehen pertsonako beldurezko bideojoku izango da, nahiko grafiko itxurosakaz. Eta bueno, azken finen, ikusten dago proposa dela, Larogeiko eta Larogeita marreko amarkadatako bilurrezko filmiek hartu, eta horrekaz alako amnesia estiloko bideojokuek etxi beti atorrondo. Grafiko politikaz eta bar, ganera hemen lehenengo film originaleko lekuek egongo dizela moten dugu. Horro nahiko itxurosoa izan, PlayStation Post, Xbox Series eta PC-erako estreneko da etorkizunien. Beste bideojoku oso desiratu bet ikusi gendun barriro, nik pentseto urte batzuk, urte para batenean sinazten hau benetan kaldatuko zanik, baina azkenin argitaratxeetati jaso deu, ze Black Myth Wukongek 2008ko abuztuen estreneko dela iragarri ban TGA sarizetan. Espaduzun ezagutzen da. Bai. Espaduzun ezagutzen da mitologi txinatarrien oinarretutako, batez be Son Goku edo Sun Wukong tximinoan, tximino jainkoan historizak. Mendebaldera bidaia, liburu famatuan historia. Hori da. Eta jokarteson aldetik, alako Sekiro nantzadeko nakzinozko bideojoku baten aurrin gauz, silpi eukiko da bai itxura baten. Eta batez bena horren du behar da, bere grafikoak, kokalekuek, ikaragarrizek, atal estetiko, ikaragarri bategaz, ganera buruzak izen kontrako borrokak, lako erraldoiek izango dire, oso itxurosoak, eraso pilo bategaz eta bar, orduan. Ja behi jakin benetako joku dela, ez dela Unreal Engine bosten einiko proba bat, jolazteko gogo asko. Eta Black Myth Wukong bilatzen maldin moduzuet, trailerra eginda dago dana gameplaya eta cinematikak esaten dabe dana dela in-game. Jokoko irudiekin. Orduan, begiratuz, ikusgarri xa da. Zakitxau mogoitzeko zelako horrena gai berko dugu, baina... Bueno, GTA 6-ako prestatzen joan da, aprobetxau. Nik gogoa dauka hiru gauzatik, bat Souls-like estilo batera dela, edo Sekiro, Sekiro ere Souls-like estilo bada, bane. Gero, lehenengo garatze txinatar baten lehenengo AAA jolaz bat da. Ni bentze AAA bat konsideratzen dut, hau, ze daukan kalitate grafikoa eta. Eta hirugarrena da, mitologia txinatarra bideojokotan ez da inbeste landu. Adibidezuk esan duzun, Dragoi Bola eta oinarrituta dago, baina nik ez detain txinatarra ikusi. Eta hau gehiago... De hecho, hau da pertsonaia, dagona oinarrituta, pertsonaia honetan dago Son Goku. Dragoi Bolako Son Goku oinarrituta. Baina, karo, da, bertio japonez bat, da, olako interpretazio harin bat. Baina, honek ematen dutzuna asko da, niretzat, Souls-like batek eraman izan daben, lore, sakon eta, ilun eta argi biak, aldi berean nahazten daben, hori ikusteko aukera. Osa, niretzat ematen dutzu aukera handia, gauza pilo bat, oso desberdinak, darena kultura batian oinarrituta erakusteko. Odan, bentsate apostua oso handia da, gero ikusiko dugu, gaizki urtetzen da, baina... Eta gainera ez da Wukong dagoela baizik, eta txinatar mitologia Claro, berez, pentsatzen dodala, Son Wukongen historia guztia, mendebaldelako bidaian agertzen dien, hainbat pertsonaia eta leku eta estena bizi beharko dira.
Bai, azkenien ez, mitologi txinatarrien topera murgiltzen dira, erlegina bai eta bar, eta hor dauen historize super sakona da, gozapillo bategaz, eta eskertzen da, ez, alako mitologi, asko entzatez ezagunean mitologi honetan barneratzeko aukera bideojokuen bidez. Ez bakarrik txinatarra izango bazan, korearra izango bazan, inguruko herrialde pilo bateko asko eskartuko noan. Japoniarrakin eta leyenda arturikoekin gare saturauta, ez? Eta olako gauza desberdinak ikustea. Bai, nik uste mitologia, Greziarra, Egipto, erromatarra, bikingoa eta japonesa. Oie baino gehiago esplota. Eta Zelda, Zelta, barkatu Zelda. Zelta, Arturo erregean esaten dut. Bueno, bai, estilo horrekin gehiegi esplotatu. Batzut, bikingoana eta japonesan ere ustez gehiegi esplotatu. Oso modan dara, zero gondia, bai. Eta gorakat, ikusteko txinatarrak zeskantzen dute. Eta hori, ez, Black Myth hauken dute, justo amendeko zerrendatxuet beste joku batxuna, erakutsi zena TGA sarizetan, eta horre behazko mitologia japoniarrean edo beste hainbatetan oinartute dauz, ez? Zer erakutsi bizan Hellblade B Senua's Sacrifice, Rise of the Ronin, Kemuri, Prince of Persia barri zebe bai, pero uste también zure interesea txule The First Berserker hau, Kazan, alako Souls-like moduko bat bai, nahiko borroka ikusgarrizikaz eta bar. Orduen hor ikusten dugu, ez? TGA honetako bidizio asko, balako mitologizetan oinartuta dauzela. Bueno, orokorrien danak dekibien itxura oso ona, trailer pilo bat dauz, gure webgunien ikusi alduzuz danak. Eta hori ze, ez? Iragarpena aldetik nik uste eta hauze dala gitxi gora bera ikusi gendun The Game Awards arizetan. Bai. Urtero gauza gehiago haide erakusten The Game Awards, ematen du Mr. Dorito diru asko daukala. Bai, azkenin biltzeko da ikusak erakusteko topagune barri betala beste barik, ez? Eiru egia alboratu da momentutik, beste leku bet. Eta bueno, bai, epatu behar da, ez? Bai, esan Lander. Eso, nik uste barrein eguna zela esaten, ez? Iragarpenak alboratzeko momentu heldu dela, eta igual beste, ez? Sarizen ardatxien barneratzeko unie, bai. Ze, bueno, The Game Awards-etako ardatxa benetan sarizek dira, eta nahi baduzun damian, apuruet, nagusizek errepasetan da komentetan hasiko gara azkarrazka. Bai, bueno, a ver, lehengo irten zen gotia, ez? Osea, Baldur's Goti 3, eta hori, gutxo gara ez guk espero ginuan, egon ziren azkenengo egunetan polemikatxo batzuk hori Alan Wake bi gatik eta, ez? Timesen aukeratu inzebela, eta bueno, bai, oso ona omen da jokua, eta benetan enigo daukat ikusteko, baina irabazi zeban Baldur's Gate 3, eta bera izan zen, sari hauetako irabazle, zalantzari gabe, irabazle potentiena, ez? Ez dakit ados areten, bentzat nire egotia basan bera. Bai, nire ere alazan. Bai, niko, jolasteko falta, baina probetena gaitxik, gehizien arretxu bastien ezin da zalantzari parik, eta aparte landuen dagoena, bai, zentsu askotan. Hori da. Eta bai, bera izen da TGA-tako, ez, irabazle argita garbize, ustot guztire lau sari lortu da bezala lau garriko. Bost esango neban, okarez baldin manago, bost, bai. Bost sari, bai, bine gozo ikusi, bai, bigarrena justo zuzendaritza honena, Alan Wakeek eraman dau, narratiba honena be, bai, eraman dau Alan Wakeek, Baldur's Gateen aurretik, eta, bueno, hemen ez, pixkat, hori, ez dakit, erakutsi da ben balorea eta zeukan karga hori irabazi da, nire ustez, hori izan da bere garaipen hola potentia Alan Wakekena. Eta gero berriro, arterik honena Alan Wakeek, eta musika eta, bueno, kantu originalak eta hori dana, soinu banda, Final Fantasy 16, hemen potentiak izaten dira japonesa, bai, hori hola izaten da. Hi-Fi Rush geuki daue audio diseinurik onena. Gero, bueno, justo best performance Baldur's Gateko pertsonai bat, ez dute spoileatuko, pertsonai bat hasieratik agertzen dana, nahiko karismatikoa. Eta, bai, gero... Hasieratik agertzen dana, topetan badatzun, ez? Asko ondotik paso egin eta ez da azte behin berrari beragaz, Bueno, izan lehike, Neri etxat pasau, baina, bale, izan lehike, bai.
Gero Forza Motorsport, esan zeban aritzek, guztot, zure apostua gauzan, eta accesibilitatean, ez? Sarbide desgaitasun badaukan edo. desgaitasun badaukan jendeantzat, nik uste jolas honek oso ondo egiten dula hori. Eta berak irabazi dau, bai. Gero izango esan, impactorako jokoak, ez? Bera pixkate, kausa onak gero posituen dako zerbait zeukanak, txia izeneko joku batek irabazi dau, Kepler Interactive hauazeben joko batek, nik ez dut ezagutzen, justo hori izan ezagutzen ez honetako bat. Gero best ongoing, Cyberpunk 2037 irabazi dago, orduan posten ez, ni CD Projekt baitik. Eta hori, lehen komentatu duguna irabazi zebana No Man's Skyk, ez? Joan zan urtean okeres baldin banago, Cyberpunk, orduan biak erredimitu die, eta ondo. Eta posten naiz, die konpainia batzuk gauza politak egiten da biztena, batez beren eretzat CD Projekt, ez, da oso maitea da, ez, Witcher sortzaia die, beste, orduan, haupa. Nik galanda bestakitz benetan merezi bada berak hau, baina, bueno. Nik ez dakoan ziur. Best ongoing, bai, baina, honek endabena da jokuek konpondu zentzu askotan, beste batzuk. Zuk esan dozu, eduki berria eta hori, ez dela inbeste, baizik eta da, agindu zebena konpontzea. Hori da, bai. Agindu zebena betetzea. Baina, bueno. Apex Legends oso ondo aterazan, eta denbora guztien nahi dira aktualizatzen. Horrek nire uste meritu gehiago dauka. Bai. Atera ezun jolaz bat. Antzeko kasu betor, Final Fantasy amalau dauela, Cyberpunken antxeran hasi zen, oso berzinio hasta bar, da gero... Reboot bat intzatzen. Reboot bat egon zan, eta joku guztiz berra egin bien, eta asko sobeto. Baina hortik hasitxe, hainbat urtez, espantzino oso potenti jaso deuz, jenti oso posik egon da joku egaz. Zentsu horretan, ez, uste dut, igual horrek merezi da bela gehiago, igual. Igual bai. Gero, ikusten dena da hori, komunitatea barkatu bezala indotzala, ez? Eta dagoela berriro beste estatus batian. Egia da, azkenean jendia botatzen da, bela, eta batzutan izango da justua bat, eta bestetan esain beste. Soilik, jendearen botoak inda? Ez. Dago apartado bat edo, dala bakarrik jendean botoakin soilik, eta bestela da nasketaren bat, No, vale. Ez dauka gazbizela, baina justo dago... Bai, justo dago apartado bat esaten dana. Hau da apartado bakarra, jendearen botuakin bakarri lortzen dana, ez da justo dan hau, dala best community support, baina bai, dago lakon bat. Vale, eske justo dales, aukeraketi bai zen deu epaimai super zabal batek, berro pertsonak dela oso zer. Eta gero, bueno, bai, ezken inasketi izango da, zutin esune izango da. Ez dakit, hori justa irakurri nebalako hori, begiratu lehik eta komentatu, zuzen daukigunean. Eta gero, bueno, komunitatearen soportorik onena edo, Baldur's Gate 3 izan da. Jode, nik uste dut hau bai merezi da bela, eta igual hau da destakatzeko ondiena, etaratzia joku bat, urte bete lehenago, early accessen, akto oso bat, ez? Ikustia, entzutia, komunitateak esaten da bena, konpontzia, gero, zelako partziak eta udatiak da bilen egiten, batez ere eskatzen dien gauzekin, ez? Konpontziaz aparteia bujak eta hasi die gauza pilo bat sartzen berriak, ez? Jendeak eskatzen da, nahi dut itxura aldatu alizatia edo zen momentutan nire pertsonai. Nahi dut klaseak, eta hori hasieratik hasi ziren sartzen partze piloa, jode, 25 gigako partziak eta izaten badana konpontzeko, kagada bada, baina kasu honetan izan da berrikuntza piloa sartzeko. Egin batian, eta jendeak asko eskertu da hori. Bai. Hori, eska hori azkenean, jentirik kasu betxi, guztiz, sari honek agintzen da bena da, guztiz. Zelatzari parik, orduan, zentzu horretan posik, Baldur's Gate 3gaz, zutin josune, bai early accessan da bai kaleratu goztien be, komunitaterik kasu betxien egon da, denpora guztizen. Bai. Vale, eta, bueno, ja pixkar pasauko dugu aurrera, Sea of Stars, indie jokurik onena. Hemen igual nahiko posik egongo esatez, zebaseren batzuk etziena inindiak eta... Arretzanak nik kokunek ez irabaztea. Kokunek irabazi dau best debut in the game. Osa, da estudio independente berri baten jokua. Odan, bai, diferentzia da, bestia ja igual estudio txikiak, baina ja ez die berriak. Eta hemen be Pizza Tower beba zeuan, ez? Hore pixkat lehian. Bai, hori, dai berregaitzik aldatu behar zana, ez? Kitsi gara, bera. Bai. Ambizian behar zana, bai. Hori da.
Vale. Gero, bueno, mobilekoa Honkai Star Rail, pentsatzen dut, ez dakit, hau etzan Genshin Impacten bestia edo? Bai, Bai, garatzaile originala da, bai. Osa, Genshin baino erina Honkai egotezan. Hori da. Hau da barriz. Eta gero Resident Evil Village VR irabazi da VR honena, vale, zentzua daukaz, eske Resident Evil bat VR izan bida la bomba. Esan un zergaitik iraziko otezun honek, Bueno, eta ze motibo izala izken. Hor dekozu, irudizen dekozu bertan. Hori da. Ba, arraro da men, Horizonek ez irabazti eze, claro, beste danak seguru oso ondo dauzela VR-erako, baina Horizon san justo aprobetxetan basena teorian, ez? PSVR biko elementu danak. Segarratu izan zazpi, super ondo ikusko da VR-en. Resite bizazpi, bai, ez? Ja. Baina bere sortute dauna VR-erako hori da, orduan. Arraroa. Baina egokitasuna gero olako joku bat VR-an sartzea eta inmersibo egitea zaila da, Batez behin mugimendua eta danian edozein lekutara, ez dakizu? Osea, Bai. Resident Evil dauka hori, ez? Baina igual ritmoa diferentia izan da, ez? Eta gainera beldurrezkoa barneratuta, ez dakit, ulertzen dut esaten duzuna, baina eske zaila da. Eta gero, Armored Core 6, irabazi dago akzioko jokurik onera. Horbea, nekien hainbeste masa zeukanik. Ja, neire asko harritu nago horrek. Ez dakit dan, From Softwarekoa dalako. Hoiz esatean ikuan. Vale. Bai. Gero, Tears of the Kingdom, aventurako jokurik onera. Lehenengoa, lehenengo zaritxe beretzat. Kosteta bai da. Ja. Baina, egia da gero entzute jatzu jendeari hitz egiten horri buruz, eta igual ulertzen duzu. Bai. Eta gero, RPG-rik onena, Baldur's Gate 3. Bueno, hau ja kantaba zan premio. Nire ustez, bai, baina, bueno. Bai. Gero nik entzuga jendeari, Lies of P oso ona da, eta, ja, baina. Bai, ja, jokurik onena zariz irabazi baduzun be, zure generoko... Ez da zertan derrigorrezkoa izen bier, baina logikoena da, ez? Bai. Eta hemen, igual egon zeikien zalantza gehiago, bueno, ez asko, baina Mortal Kombat ero Street Fighter artean bentsat, nire ustez. Eta Street Fighter 6 eraman dau borroka jokurik onenaren saria. Gero, azkenian Super Mario Bros. Wondersek eraman dau family jokurik onena. Eta, bueno, hemen ba, zeinekin kompetituko zeban, ez? Igual Pikminekin, baina eske igual familia baino Super Mario gehiago, ez? Gainera lau jokalarik inustu jolastu leikela. Bai, alkarre laguntzen eta bar nik uste baiet. Ez dago zalantzan dirik. Bai. Eta gero bai, Pikmin, estrategiako eta simulazioko jokurik onena Pikminek eraman dau. Ja, baina eski izan da urte bat, estrategia aldetik gauza gutxi ondan. Cities Skylines. Izan laizken, baina desastra absoluto eta izan da. igual Company of Heroes, bai, ez? Niretzate estrategia nik ulertzen neban bezala. Egia da gero ikusten duzula, ez? Ba, ikusten duzu gero Nintendo gauza honedanak, eta esatuz, bai, segaitik ez. Baina... Baina, karo, gero be, azkenean, zuk espadokazu Nintendoko aparato bat, zaila da, olako jokuak ezagutzia asko. Ez? Hori ja landerren kontua di asko. Bai, balan da esatuko nik Pikmin estrategian barruen, Bai, ez esatu, ni ados nagola, ikusita ze joku dien eta badaki ze joku dien gutxo era, eta bai di estrategia garbi. Baina, diela batzuk, hasiera batean hain jatzu laburura etortzen, aritzek esate zebana, etzat estrategia urten izan da, Skylines, bi, eta hori, igual Company of Heroes da tipiko. Eta, bueno, Forza Motorsportek irabazi dau, kotxiena, hau ze pentsatze gatu, aritz. Ez kotxiena, ez da ize kirola pentsatu. naho orokorrian. Bai, Racing Sports. Bai. Ez da ize, aberreia da, ni formula F bat, ez? Esate zina, zuk. F bat ezanun, baina egia dauden guztietatik ere, pentsatze publiko handiena daukalako Forza Motorsport, baina jolaz atera zen oso bubeatuta, zaila baten dago, erretzaile baten daukat analizia egin da. Hauetan pista gutxi zeukana, bai? Bueno, arazo pila bat. Asko luzatu nintzen analizian, ze arazo pila dauzkata. Jundia pixkenak konpontzen batzuk, baino, ez da. Bueno, eta multijokalari honena Baldur's Gate 3 bai, eraman dau? Zantxari parik, berek berezioan. Probatu behar deuna. Bai, eske, hostia, potentia da. Eta gero, bueno, hemen adaptazio honena, azkenian eraman dau The Last of Usek.
Argi egon da, Hau garbi zehola, Garbi zegoa, baina gero nahi jendeak esaten zetan, bai, baina eske da hain erreza adaptatzea The Last of Us, azkenean da iguala pelikulan egin, eta igual, Super Mario bat dana hasieratik egin behar da, eta... Castlevania oso nitxokoa da. Gran Turismo... Nitxokoa eta gero estilua bai da oso berezia, Osa, da anime bat egoin dela urte askotakoa, bezala eginda. Gran Turismo txarra atera dela entzun dut. Super Mario... Ondo, Super Mario, nire guztau gaten, ez da gizu, Nik ez dut ikusi. Nire bai guztiaten, baina esango dut The Last of Us errezaban egokitzeko, Mario zer, oza... Oinarrizko historia jarraitzu duzu, pertsonaiz hartun, eta tonto nahi txarri hortik. Bai, gero referentzia pilo bat egin, eta jendia superposi, baina esate dut, niri The Last of Us... Illuminationena da, euren humorie da, Minions eta barrena, igual. Bai, hori da. Nik geixau disfrutan The Last of Us, garbi dago, baina... Eta Twisted Metal esnakin... Existitzen danik, ez? Jostipes. Por descarte esaten da. Vale, Most Anticipated Game, Final Fantasy... A ver, Saspi... Bai, bueno, bai, horre ben fanbasea, ez? Potentia da, oso potentia da. Egia da... GTA etzutelako jarri, amen. Hori egia da, bai, hori egia da. Baina, jode, Hades baten ikusen ma jendibilidan, Eta... Ez que danak, hemen darenak, die increíble, oza, netzate, hemen kriston kategoria hona da. Netzate hemen daren guztiak... Hades jarriko neke horretik, Final Fantasy baino. Ja, hori zaten edo, eta kategoria potentia montau da bela hemen. Bai, bateken betiziko da oso nitxoskoa horrek ez da bera asko. Star Wars igual euki bazen ez, boluto gehizau irazteko. Berezia, bai. Neri Hades, pentsatzen eban. Eta ez da joku bat hori neri ondo sartu jatena bere garaian, beste barik. Baina, jode, nire ustez funtzionau dau, perfecto. Gogaitxu izten, aurriko 7. remakeek. Ondo hain jedau eta bai, baina, luzei eta oso errepikakorra. Bai. Orduen hau gehiago izango da, bidizak ikusteko eta aurrera etxeko, ustandik. Vale. Gero Valorant izan da eSporteko jokurik onena. Esperotakoa. Igual honek, ez dakit, mersioan jarraitzi, honekaz. Ez, nire neban ja, saltatzen eban gauza batzu, ikusten mazin joen. Ja... Ez dago gehiago ez zarra. Ja, bai diela nitxoko gauza, nik uste ja indogula errepasoa. Bai, hori da, orokorrien ikusteot, espero sana ez, irabazlien artien, edo hori izango gendun. Igual honan aninarina ipaketxetekotan bai egon dire polemika pare bat, itxaldizekaz bat, itxaldizen iraupenagaz lotute, 30 segundo emoten dutxi izan, irabazlieri itxaldize boteteko, da, klaro, horrek gauza itxusi ugari egon dire, adibidez, larianekoak ez, Baldur's Gateeko garatzaileek oin gitxi zendudan lankide bat omentzekotan egon ziren, eta azpin eukin denporarik, edo alako, harin batin inbierzen bien, alako detaietxuek, eta gero bitxartien, Hideo Kojima edo besteren bateri, 10 minutxuko txaldizek emoteko aukeri, eurek jokurik ez da bien aurkeztu saritzetan. Ne hori lotzarre erutzu zen. Eta gainera ez da elegit izan dela gotia, irabazi dana, eta joder, lagaiotu bentsat lau hitz esaten, ez izateko Joan Sanurtean gertau zana, baina, jode, gainera ez dakit ikusi izan dozuen, baina igo ziren bata, ahotzeko dobladore, doblaje daitezen aktore hori jantzita, japoniar traje batekin bezala, eta beste bat, irabazi zebanean gotia, bentatu zuzendarietako bat, ez? Porque 3 irten ziren, irten zan armadura batekin. Full plate batekin escenario era bastante curioso. Hori da nahi jazke itxitzazue betxete minutxo pare bat braitxeko da, listo. Gainera, justo eso, omenaldi txorrada bat esan biozula, ez dala oina ziren naiz nire amari esaten eta nire eta ez dala, jode, gauza oso konkretua. Apurrez lotzen dabe, pasan urtien Christopher Jatze Kratosenak, 8 minutxo egon zela hor berbetan salize jaso banien, eta horregaitxik laburtu da. Ezin zebala bukatu, ez? Hori zaten dut, baina jode hori beste kasua da. Bai. Eta igual bukatzeko bai epateko dugu, lehen txatien hamen idazte dozkuen ekaitzak eta bar, porra bat eitzeko, TGA-gaz edo ingo dala eta bar. Ja, hau pase da, baina bai izan behar dugu, laster gemerantza sarizek iragarriko dugu zela, eta bertan boskatzeko aukeri gongo dela. Orduen, parte hartu nahi da benari urte bukaerara jartzeko asmoa da, ez boskatzeko epie, orduen,
gure webgune bidez parte hartzeko aukeriko duzue. Hori da, egon adi, bai webunean eta bai Telegramen, eta zerbait agertuko da laizter. Bai, eta zuzeneko bat ingo dugu, sarian emaitzak adiraziz. Eta gogoratu urtero, sarietan parte hartzea, sarietan. Zean, Gamerauntze sarietan parte hartzeatik, sari bat egoten dela parte hartzaile guztientzat, beraz, animatu. Hori da. Nik uste dut olantzeia bukatzeko modun egon ginen, ezta? Bai. Neko eta luze. Bai. Bueno, gero dana ez da agertuko, ez? Zuzenekoan ez, diferituan, baina YouTubeen ero dana ikusgarri egongo da eta horrela lagako dugu. Gabon ona pasa, asko jolastu, eta urte berrion, zeurazki. Hori da. Ondo pasa gabonetan da jolastu asko bai. Ondo ibili oporretan, egongo da. Agur. Hori da. Agur.